feminista orokor honetan lantokiak ustu eta kaleak hartzeko helburua daukagu. Baina aldi berean, haratago doan deialdia dela azpimarratu nahi dugu. Ekonomia adierazle guztiak produkzioaren terminoetan neurtzen dira. Ez da kontabilizatzen bizitza, sostengatzeko lana, emakumeok nagusiki egiten dugun lana. Zaintza lanak ezinbestekoak dira bizitza sostengatzeko. Baina ez dute dagokion aitortzarik ez politikoki, ez ekonomikoki eta ez sozialki ere. Zaintza krisiaren urgentziako arazoi erantzuteko greba da. Zaintza sistema eraldatzeko greba izanik ere zaintza langileen esplotazioa eta prekarizazioari erantzutea lehentasunezkoa izango da. Zaintza kolektibizatzearen eta zaintza sistema publikoaren aldeko greba da. Pertsona guztiok ditugu zaintza beharrak. Egun zaintza duinerako eskubidea ez dugu bermatua. Beraz, guztion interesekoa da greba. Zaintza guztion ardura da, eta horien antolaketa sozial eta ekonomiko justuago baten aldeko borroka ere bai. Horregatik, azaroaren 30ean, jendarte osoa interpelatzen duen greba feminista orokorrean parte hartzeko deialdia egiten dugu.